aurra eta desiba, nik uste ideia hau ere oso importantea dela, eh? Nolabait, bueno, orain badakigu eskolak badituzte pedagogia berriak, eta maiz, pixka bat baiz, azten gara pixka bat pentsatzen aurraren autonomia, aurraren gaitasunetan, eh? Baina nolabait dena zuzenduta dago oso, horra ipatu duzu ere bai, eh? Zuzentzen dugu aurraren ekintza guztiak, zuzentzen dugu dena, ez? Orduan, aurra ere bai, askotan bere desioa nun dagoen ez daki, bere plazerra ez daki nun dagoen, ez? Orduan, ze importantea da, espazio honetan, konektatzen da berarekin, bere inkonstientearekin, eta bere behar, barne behar beharrekin, ez? Aur batek, ez dakitola, adibide erreixa jartzeko, ez? Janarekin zailtasuna bali maditu, ba, espazio honetan igual bere jolasak izango dira, jaten eman, edo janariarekin jolastu, eh? Eta guzti horretan, bera ari da, bere zailtasunak, edo bere, berak ditun beharrak, pixka bat ateratzen, hm?